eta egia esan kriston poza ez, Alavesekin berriz beste 2 urtez kontratua berritzea, eta hori izan nahi du gauzak ondo egiten nahi nintzela, eta beste behin eskerrak eman Alavesi nigan konfiantza ezartzeagatik. Lehenengo taldeakin juten naizen bakoitzean kontuatzen naiz akzio bakoitzak garrantzia oso handia daukala, eta nik uste diferentzia hori dela ez. Gure taldetik goiko taldera, jendeak gauza guztiei garrantzia handia ematen diela, eta nire debutagatik pozik, zeren urtean zehar lanak ondo egiten nahitu naizela adierazi nahi du, eta horregatikan pozik. Taldea egia esan gogo asko nik uste dut ez. Hasiera batean duda batzukin hasi ginen urtea, baina ideak barneratzen jungea pixkanaka, eta nik uste dut orain talde sendoa eta idea argi ditun taldea dela. Egia esan, nire amaitzetako bat hemen debut egitea da gure jendearen aurrean, eta nor daki noiz izango den ez. Lana egiten jarraitu arretela badakit, eta denborak esango du hemendikan 2 hilabetera edo noiz izango den egun hori iristeko unea.